mugikorrak ez dira jostailu bat. Ez dira denbora pasa bat, ez dira. Ja gauza oso potente bat, ez? Eta gainera, nik neuk guztia hotzengo nioke lasai asko. Mugikorra hotzite dut, baina guztia hotzengo nioke lasai asko zergatik. Bai nire mugikorra delako, baina nire agenda, iratzargailua, telebista, bideo kontsola, linterna, eta askotan aspermenarekin jokatzen ez dakidanean irtenbiderik errazena, eta askotan baita ere gehien maite ditudan pertsona hoiengandik gehien urruntzen nauen gailu baten ere bihurtu ohi da. Alegia, laburbilduta oso lotuta naukan gailu baten bihurtu da. Baina ez da soilik guztia. Da guztia, denbora guztian, eduki guztiak esku guztietan jartzen dituelarik, guri buruz ia guztia dakielarik, eta jarriko ditu dena martxan bere teknika guztiak, bere helburu guztiak lortzeko.